Beñola, B. Historia izan Euskal Herriko mendi eta lurretan fascismoaren kontra. Belaunaldi eta gudari guztiei. 70 urte beranduago, oraindik hemen posibilitate emoten horien legiak aldatu behar dira. Txorierri batzuen benefiziorako etxez beteko deuen legia aldatu. Gora Euskal Herria eskatuta, gora Euskal Herria gorria! Gora! Laurtean, gure herri maitean, gitxire mesedetan ta askoren kaltean, ibili dira alrebez, gura eben eginez, herria erabildir, bentsa daigun zuzen, no hartu gaitezen, nondik herrien alde biarriteko 4 urte ostu dauzko ez Ezker Abertzaleari. Ordezkapena eta parte hartze bako demokrazia ze eratako demokrazia da. Hori gure deu? Nor gure deu holango askundea? Promotoreak? Kapitalistak? Arlo eta batzordeak planak egingo deuriez. Planifikazioa da gure biarriteko modua. Hau ezek izango ziren. Kirol elkarte eta eskola dinamika komunetan implikatuko genituzke. Azkenik, udalaren webgunea herritarren parte hartzeko gunea bilakatzea da, ezta? Eginez, abeltzaintza eta nekazaritza sustatu. Etorkizuneko beharraizanak kontuta hartuz plana garatzeko batzordea sortu. Emakumearen esparrua arlo guztietara zabaldu nahi dugu. Euskeraz bizitzeko dugun eskubidea defendatuko dugu. Etaren bidez gazteek plantatzen dituzten dinamika guztiak bultzatzea. Gure proposamenak, osasun zentro barrie behar. Kultura batzordea sortu. Aurrekontuak batzorde ezberdinetako helburuak eta lehentasunak kontutan eduki behar deuz. horregaitik Eusko gudariak Euskadi askatzeko gerturi da.